Argiaren podcastak. Etxerako lanak, Mikel García Iriak ezen podcasta. Iruditzen zait oso ondo egongo zela eskolan euskaldantza erakustea denei. Oso guaia delako eta gainera euskaldantza ondo egongo litzateke ikasteko Euskal Herriko dantzak. Zere lagun asko egiten ditugu, ondo pasatzen dugu. Iraidek 7 urte ditu, eta gauzak oso garbi. Eskolan euskal dantzak denei erakustea oso onuragarria litzatekeela iruditzen zaio. Iraide ez da horrela pentsatzen duen bakarra. Julen Agirrek, master amaierako bere lanean, defendatu du euskal dantzei leku handiagoa egin behar zaiela derrigorrezko hezkuntzan. Julen Agirreren proposamena aztertzea erabaki dugu gaurko podcastean. Indarrean ditugun kurrikulumetan agertzen dira euskal dantzak. Edo besan da, aipatzen dira, baina modu oso orokorrean eta zertzelada gisa baino ez. Hezkuntza arautuan ez dago sistematizatuta, eta irakaslearen borondatearen esku geratzen da hori landuna izatea. Gaur egungo hezkuntza kurrikulumak ikusita, euskal dantzei tokia non egin dakiokeen zaila antzematen da. Irakasle batek baino gehiagok pentsatuko du. Bai, oso interesgarriak euskal dantzak, baina baita hau, hori eta beste hura ere. Eta dena ezin eman, dena ez da kabitzen. Agian, fokoa aldatzea da kontua. Zergatik ez da guztiak kabitzen? Behar bada arlo jakin batzuek jaten dute dena? Behar bada garrantzitsua zer den eta zer ez den berrikusi daiteke barneratuta ditugun dogmak apurtu eta kurrikuluma berrantolatzeko beldurri gabe? Behar bada kurrikulum puztuegiak ditugu eta soberan dagoena ustutzea izan daiteke gakoa bestelako jakintzei lekua egiteko? Agian hautazko ikasgaien eskaintza handitzea da bidea? Auskalo. Errealitatea da, euskal dantzak heziketa fisikoa ikasgaian, gorputz hezkuntzan jorratu direla, gutxi gehiago. Hori da euskal dantzak jorratzeko lekua? Gorputz heziketan gorputz heziketan ere. Horrekin jaldituko nitzakeni lekua euki biharko lekela. Ez dut uste horta bakarrik ondiako litzakenik, zatik azkenian dantziak beak eskainketan ditun beste hainbat alderdi uste dut hankamot gehatuko liakela. Eta batez be alderdi musikala, ez? Izan ere, dantzen errepertorio zabalak musikaren alderdi ezberdinak lantzeko aukera ematen duela nabarmendu du Julenek. Melodiak, timbreak, erritmoak, ze arrazoi gehiago dago euskal dantzak eskoletako kurrikulumean txertatzeko? Dantzei loturiko 4 funtzio nagusi izendatu ditu Agirrek. Baliagarri direnak haur eta gazteen garapenerako eta ikas prozesurako. Bat, musikala, aipatu dugu dagoeneko. 2, funtzio sozializatzailea. Euskal dantzen bitartez, norbanako izatetik helburu amankomuna duen talde izatera pasatzen garela dio Agirrek. Hori ikasgelara eruan da ez, apur bat talde zen hori bultzatu deke, bai, ikazkideen arteko harremanak, berdien arteko harremanak, eta egisa esan guk euskal dantzetan dakun errepertorixua kontuan hartuta, hori lantzeko aukeria badagu orduan. Ikasgela eruango badeke, hainbeste tolenik ekartzen duzkinez, harreman eta horrek danok lantzeko aukeria be eskainiko leke euskal dantzia. 3, funtzio ludikoa. Beste era batera esan da, jolasa eta mugimendua. Dantzen bidez, bestelako esperientziak bizitzeko aukera. Eta 4, funtzio identitario edo politikoa. Gure herriaren transmisio kulturalean, euskal dantzek rol importantea dutelako. Enbor honekin jabai euskal adiera horri injarra hundixua mugun otzala bai. Honekin zezan gura hor.
azkenean, lehen aipatu duten moduan, gelara, gure kulturia, gure pentsaiteko modua, gure herrisa, eruango bageu, ekintza zuzen horren bitartez, umiak bere jarrera identitario hori garaketako aukeri eukoleke bai. Gaur egun, euskal kurrikuluma deituko xauen horretan, ez? Euskal adibera horrek, dakon importantzia ez dakit zenbaterainokua dan, eta gu gelara eruango bageu, adibidez, euskal dantzia, gure aurrak ikusten identitario euskaldun horretan ez dira bermatuko gete. Gure euskalduntasun zen hori, gure gelan helarazten badugu bai hizkuntza bitartez, bai gorputz komunikazio bitartez, ez da azkenean gure gorputz lenguaia dantzia, euskal dantzia dela kontuan hartuta, hori egiteko aukeri emutun baxau. Gure testu ingurua euskal kulturien transmisiotik bideraketan badugu, umiak hori sinizketaraino aiaulekei. Eta ja ez da bakarrik alderdi teorikoetatik, baizik eta ekintzetatik be praktikan jarrileke, eta umiana aiauleke ekintza praktiko horren bitartez. Meloi ederra zabaldu berri digu Julenek, beste podcast baterako aitzakia. Zen bateraino da euskal kurrikuluma gure ikastetxeetako kurrikuluma? Irakasle edota ikastetxeren bat euskal dantzak lantzera animatzeko, beste elementu interesgarri bat jarri du mahai gainean gure gaurko solaskideak. Gorputz hezkuntzan jorratzeko, dantzek badutelako zer eskaini kirolaren aldean. Kirola berdin leia, mezu hori helarazi xate umiri, eta helarazten dugu gure egunerokotasuneko ekintzen bitartez. Dantziek aukeri emuten dau, gorputz hezkuntza bat emuteko, kirolak emuten dauen moduan, baina era berian, balixu eri beste aldaketa baten dugu lozat, ez? Eta elitzak horren lotuta egongo legiakin, baizik eta geixau bere zentzu osuan ez dela gorputza mobikiari eta elkarren artean gorputzan mantenimentu on bat eukikiari, ez? Jarduera osasuntsu bat eukikiari. Hori guztia praktikara nola eraman? Demagun euskal dantza ikasgai bihurtzen dela. Zer eta nola eman? Zorteko gaude, lan hori egina dagoia da. Eta pista bat emango dizuet. Teoria eta praktika biak uztartzea da gakoa. Ixone Aromak bultzaturiko proposamena da. DBH lauko ikasleentzat. 15-16 urte inguruko derrigorrezko bigarren hezkuntzako ikasleentzat. Zehazki Igorreko Arratia Institutuko gazteentzat. Eta dantzan topaketetan eman zuen horren berri. Izena ere badu ikasgaiak. Euskal dantza gure gorputz hizkuntza. Ikasgaia hautazko gisa planteatuta dago eta astean 55 minutuko 2 saio lirateke. Topaketak aspaldi izan ziren. Zorionez, apunteak txukun jaso zituenik badugu gure artean, gaur ere Eider dugulako alboan. Eider, konta iguzu zein diren Ixone Aromak azaldutako ikasgaiaren gako nagusiak. Eider, arbelera. Ikasgaiak 3 helburu nagusitu. Lehenengoa, ikasleek euskal dantza zer den ulertzea. Bigarrena, euskal dantzaren tradizioa ezagutzea, testu zar eta klasikotatik abiatuta. Eta hirugarrena, dantzan trebatzea. Alegia, teoria eta praktika biak uztartzen ditu ikasgaiak. Batetik ezagutza, eta bestetik dantzan aritzea. Bai, besteak beste, Etxepare, Lazaraga, Alexander von Humboldt, Juan Antonio Urbeltz eta Aritz Ibainezen testua proposatzen dira. Baita pare bat dokumental ere, Jota Mentala eta Jantzari. Hori euskal dantzen teoria lantzeko. Eta arlo praktikoan zeskatzen zaie ikasleei? Lehenengo ebaluazio amaierarako, bertsolaritza ikasgaiako ikaslekin elkarlanean borobileko dantzat prestatzea proposatzen du ikasgaiak. Dantza eta kantua ikasleek eurek osatuta. Bigarren ebaluazioan, bikote dantzak hartzen dute protagonismoa, eta azken lana da fandangoa eta harina dantzatzea eta improvisatzea. Hirugarren eta azken ebaluazioa ezpata dantzan zentratzen da, eta bukararako proba da 2 dantza aukeratzea, testinguruan kokatzea eta taldekidei aurkeztea. Ikasturtea borobiltzeko soka dantza bat proposatzen dute. Eskerrik asko, Eider.
Izan daiteke hautazko ikasgai, edo izan daiteke gorputz heziketan edota musikan jorratzen den arloa. Baina gaur egun nagusiki eskolaz kanpoko jarduera dira euskal dantzak. Eta behar bada, hori ere ez da leku txarra. Ume eta gazte asko erakartzea lortzen badute. Baina ala alda, gehiengo handi bat gerturatzen alda euskal dantzetara, neska naiz mutil, azken puntua galdera horri eskainiko diogu. Lekuan, oso testuinguru desberdinak dago. Nik uste dut guk adibidez soinatzen bizi dugun errealitatea oso positiboa dela. 300 umeko dantza talde bat daku, baina hoxe, hezkuntza ez formalera bideratuta dago, ezta? 300 ume baino gehiago dira, oinati osoan, aixe gainera, neska nagusi diala. Eta guk berriz esango dut, nik uste dut beste realitate baten bizi dela oinatin, eta ondiok badakula mutil talde nahiko potentea, nik uste dut beste herri batzuetan ikusten ez dana, baina artean eguneko haundi bat, neskan jausten hau da, oso feminizauta dauen ekintza bat eta berba egin gabe. Nik uste dut, kirolan mugia esan dut, baina eraberian sexu edo genero arrakala hori be apurtuko lekela dantzia euskal hezkuntzarautuan txertatuko badeke. Euskal dantzak eskolako ikasgai? Galdera horri tiraka, erantzun batzuk eman eta galdera berriak sortu ditugulakoan, datorren astera arte.